buelta egingo dugu 2024ko bisita eskaintza berrira. Hola, Oskar. Nahi dugu eskaini osapilin alderdi desberdinak ezagutzeko aukera. Eta, bate batetik ditugu zaintzarekin lotuta dauden bisitak, hauek eskaripikoak dira, eta, osapilin zaintza ereduaren inguruan egin nahi dugun lanketa erakusten diegu, bai instituzio eta taldei. Eta horrengoz, txirikorra eta bertzegi erakusten ari gara, erakutzi eta azaltzen ari gara. Gero, hontaz gain, bai herriko eta inguruko eragileekin elkarlanean gabiltza, orain dela gutxi adibidez, txillalekurekin bisita egiatok eskaini ditugu, eta hiruan daukagu horrengoa, eta nagoena. Eta museo irekiarekin, bezala jarraitzen dugu, bisita arruntak ditugu, eta baita ere, martxoaren 21an, Zumeta estudioekin batera, antolatutako bisita gidatu daukagu, Zumetarekin elkarlanean aritu gara. Bisita gidatu hauetan izena emateko, 450 webgunean sartu eta egin daitezke errezerbak. Hontaz gain, hitzarmena sinatzeko daukagu oraindik, baina, Elizarekin ere bisita gidatuak egin nahi ditugu, herriaren ondarea ezagutu erakusteko aukera eman nahi dugu. Bertan, Salvatore parrokia, hemen hartzen daukaguna, bertako erlojua, eta organoa erakutsi nahi ditugu. Eta, hortaz gain, Usurbilen hondakinen kudeaketak ere jakin handia sortzen du, beraz, bisita hauek ere udaletik egin beharrean, turismo 150 Usurbil bizi eskaintzaren barruan sartu nahi ditugu. Hortaz gain, Euskarrietan ere berrikuntzak egin ditugu, alde batetik QR hauek sortu ditugu, aplikazioarekin lotuta daudenak, eta hauek, museo irekia izeneko ibilbidean dauden puntu esanguratsuetan daude kokatuta, horren mobiliarekin QR horiek eskainatzen baditugu, puntu horren informazioa jasoko dugu. Eta hortaz gain, Zumeta muralaren parean dagoen totema ere berrituko dugu, eta bertan egongo diren ekitaldien berri emango dugu, eta hortaz gain aplikazioa testeko ere aukera emango da QR-en bitartez. Eta, prentsaurreko amaitzeko, Zumetaren muralaren 50. urte horrenaren ospakizunekin hasi ginen aurreko urtean, esan genuen bi erakusketa egingo zirela honen inguruan, azkenean bakarra egin zen, muralari buruz izan zena. Eta apirilean, bigarrengo hau egingo dugu azkenean, Zumetaren Usurbil izango du izenburu, eta hurrengo astean izango